Nafarroako telekomunikazio zentroak. Bizitza eta gizartea konektatuz. Zer dira telekomunikazio zentroak? Nafarroako gobernuak 134 telekomunikazio zentro ditu lurralde osoan zehar banatuta. Zerbitzu publikoaren bokazioarekin eraikiak helburu argi bat dute. Pertsona guztiek non bizi diren axola gabe, telekomunikazio zerbitzuetara sarbidea izatea bermatzea. Aukera berdintasuna eta Nafarroako eremu guztien arteko lotura sustatzea. Zentro hauek leku estrategikoetan daude. Mendi eta sarbide zailak dituzten eremuetan. Biztanleria txikia duten guneetan, non enpresa pribatuentzat ez baita errentagarria inbertitzea. Zentro bakoitzak barne hartzen du, etxola teknikoa, telekomunikazio dorre bat, sistema elektrikoak, klimatizazio eta kontrol ekipamenduak, eta urruneko zaintza eta gainbegiratze sistemak. Zertarako dira? Telekomunikazio zentroek interes orokorreko telekomunikazio zerbitzuak ematen dituzte. Besteak beste, telebista digitala guztiontzat. Nafarroa osoan lurreko telebista digitala TDT doan ikus dezagun bermatzen dute. Larrialdietako arreta. Komunikazioa bermatzen diete foruzaingoari, udal poliziei, suhiltzaileei, ambulantziei eta 112 larrialdi zerbitzuari egoera larrialdietan. Zerbitzu publikoentzako konektibitatea. Ospitaleek, epaitegiek, hezkuntza zentroek eta beste eraikin publiko batzuek banda zabaleko konexioari esker, azkar eta eraginkortasunez lan egin dezaten ahalbidetzen dute. Urrutiko eremuetan sarbidea. Telekomunikazio zerbitzuak eremu urrunetara heltzea egiten dute posible zentroen arteko irrati loturen bidez. Herritarrentzat konexio unibertsala. Telefono mugikorra, internet eta irrati zerbitzuak Nafarroako herritar guztiengana iritz daitezen errazten dute, bizilekua edozein dela ere. Hori lortzeko, azpiegiturak telekomunikazioetako enpresa pribatuekin partekatzen dira, beti ere berdintasun, neutralitate eta gardentasun printzipioen arabera. Telekomunikazio legeek administrazio publikoak azpiegituren erabilera partekatuta sustatzera behartzen dituzte. Hau honako hauetarako egiten da. Komunikazio sareen kostuak murrizteko, beharrezkoak ez diren instalazioen bikoizketa saihesteko eta ingurumena eta paisaia babesteko. Eredu jasangarria. Telekomunikazio zentroek baliabideak partekatzen dituzte haien erabilera hobetzeko eta ingurumen inpaktua murrizteko. Haien erabileratik lortzen den dirua berriz inbertitzen da konektibitatea gehien behar duten eremuak hobetzeko. Eredu honi esker, ia biztanleriaren 100% jasotzen du telebista eta irrati seinalea. Nafarroako pertsonen 99,9%ek interneteko sarbidea dute. Honek Nafarroa digitalki konektatuta egotea ahalbidetzen du, eta inorez dadila atzean geratu mendialdeetan edo hiri eremuetatik urrun bizi delako. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.